Erakusketaren izenburua sinkronia erabaki dugu ipintzea. Hau da, sinkronia ere da nolabait bi gauza edo elkartzen direnean, edo bi elementu elkartzen direnean, edo eta orduan kasu hontan elkartzen direna da pixka bat natura eta artea. Esan dezakegu, pixka tildo hori jarraitu bat, hori da nolabait eramango ditudan piezak. Natura eta artearekin bat eginezko pieza artistikoak izan diteke. Eramango ditut 17 mural, egurtailarekin egindakoak, eta batzuk margotuta daudenak. Eta gero beste 4-5 eskultura eramango ditut ere bai. Egurrezkoak, lan guztiak egurrean daude, eta gero, bozetotxo batzuk bezala 4 lamina ere eramango ditut. Pixkat ikusteko prozesua edo nola den, lehendabizi nola marrazten dudan, gero marrazkitikan nola pasatzen dudan ja egurrezko materialera, kasu honetan, beste batzutan harrira, brontzera, baina oraingoan egurrezko lanak izango dira ikusgai. Urte batzuk ere badaramazkit nolabait zientziako irudiak artearekin edo nolabait edo artearekiko jolas bat nolabait bilatuaz. Hau da, zientziako liburuetan edo ikusi daitezkeen argazkiak edo nolabait plastika aldetikan edo nolabait interpretazio bat egin eta jendeari edo aurkeztu. Orduan, lehendabiziko sala hortan bai egongo dela mural handi bat, non fisika kuantikoko argazki baten interpretazioa da, eta gero beste 4 pieza txikiagoak non neuronen konexioak edo ikusten dira. Baita ere, interpretatuta nolabait jendeari edo pixkat artistiko inguru hortan edo nolabait kokatuta. Izan ditut garai batzuk fisika kuantikoko liburu dezente irakurri ditudala, eta gertatzen zitzaidan liburu horietan edo ateratzen ziren argudioak eta teoriak eta nolabait irudiak edo ikusten dituela nire buruan. Horrek eraman ninduen pixka bat, nolabait bi mundu horiekin edo pixka harremanetan edo ipintzea. Iritsi zitzaidan nire eskuetara liburu bat, El Jardín de la Neurología, Javier de Felipe Orokietak edo idatzitakoa. Eta ikusten dira irudi asko, bai 20. mendearen hasieran Ramón y Cajal eta beste zientzilari batzuen marrazkiak eta hasi zirenean sistema nerviosoa ikusten, neuronen egiturak eta ikusten, beraiek egiten zituzten bozetoak izugarri artistikoak dira, ez? Orduan horri bat hartu nion ere, eta esanen, hemen ere pixkat bide bat egon liteke, ez? Nolabait jendeari zientzia bestera batera edo aurkezteko. Hau da, nolabait deitzen dio talka edo colisión de hadrones, berez da fisika kuantiko irudi bat, non 2 partikula subatomikoak, kasu honetan hidrogenozkoak, talka egiten dutenean, sortzen diren irudiak, espiralak, bizitzaren oinarria dela esaten dute askoz ere, ez? Argazki hori atera nuen CERN edo institutotikan, Ginebran dagoen colisión de hadroneseko eraikin bat. Hor nonbait ikusiko dira basoan ikusten ditudan irudiak, batipat likenen irudiak. Hau da, likena ere da organismo bat non 2 elementu osatuta dago, hor sinkronia bat ere ematen da, ontio bat eta alga bat. Eta bien arteko elkarlanaren ondorioz, bizitza aurrera ateratzen dute. Orduan hori kontzeptu bezala ere oso interesgarria iruditu zitzaidan. Eta hala ere, bisualki eta estetikoki niretzako indar asko eta edertasun asko daukate. Orduan, basotikan ibiltzen izenean edo, liken batzuk edo ikusten ditudan bakoitzean, gelditzen naiz, batzutan segunda argiak nola ematen dion, seguraldia dagoen edo, aldatu ere egiten dira, eta batzutan niretzako izugarriko edertasuna daukate. Orduan hor marraztu egiten ditut, edo irudiarekin buruan gelditzen naiz, eta gero egurrera trasladatzen dut kasu honetan. Kristineanetikan edo pixkat ditu didate, nolabait nire lana naturako irudietan edo oinarrituta zegoenez. Berez ere naturan bizi naiz, mendiko herri txiki batean bizi naiz, basoz inguratuta,
Orduan nolabait, bai, nire egunerokotasunarekin bat datorren gauza da. Berez ere natura gera, ez noski, ja, naiz eta edozein tokitan egon, baina, bueno, hala ere, nolabait horrelako toki berezi batean edo kokatuta nago. Eta nire lan ere horrelako toki batean egiten dut, ez? Natura zinguratuta. Ni nolabait, nire lanarekin edo bilatzen dudan gauza bakarra, pretentzioso ere izan liteke, ez dakit, baina da, nik gauza edo irudi eder bat ikusten dudanean, filtratu egiten dut eta edertasun horren emozioa edo nolabait hori da transmititu nahi dudan. Eta ikusleak edo, pieza baten aurrean edo gelditzen denean, kontemplazio puntu hori edo aurkitzea edertasuna medio. Hori da pixka bat interesatzen zaidana. Zen pentsatzen dut edertasunak ere nolabait sensazionak ematen digula, plazerra eta ongi egotea. Orduan, bueno, hori lortuko banu, izango litzateke pixka bat, bueno, gauza ederra. Estetikan oinarritzen naiz hori lortzeko. Ez, hori naiz eta esan dizudan bezala, irudi batzuk ikusi edo, gero marrazki eta bozeto asko egiten ditut, nolabait ja, ikusi arte gero ikusleak edo begietatikan edo ondo hartuko dituela. Ez, bai, badaude batzutan edo jendearekin edo tokatu izan du zait ikustea gauzaren bat, niretzako ederra dela, eta aldamenekoak ikusi eta trebol batzuk bakarrikan dira hor, ez? Baina ez dakit duten mugimenduaren gatikan edo posizioaren gatikan edo badago zer edertasun ikusten dudala. Orduan, gero nila ez, impronta horrekin edo gelditzen naiz, eta horrela gero, lantzen den, nolabait ja, aurkitu arte marrazki bat, non esaten dut, hau ja norbaitek ikusten duenean, ja, ongi egingo dio. Hirugarrengo sala hortan, egongo diren muralak dira enbor zartatuen irudiak. Hau da, nolabait, zuhaitzak edo moztutzen direnean basoan, gero denborarekin edo enborrak, gelditzen diren purri enborrak esaten dela, irekitzen joaten dira, eta horre ere, nolabaiteko, nahiz eta ja, berez, hilda egon edo, transformazio bat dago. Transformazioetan ere, askotan ere, bizitza ere sortzen da. Zeren tokon horietan edo, askotan ere, liken azaltzen dira, goroldioa azaltzen da, horrek ere ematen dit joku bat nolabait regenerazioetaz ere edo regenerazioaren kontzeptua nolabait hor isladatzeko edo azpimarratzeko. Nolabait gauzak ez direla bukatzen eta ja baizik eta hor ziklo bat dagoela. Nolabait naturak erakusten digun zikloa. Urtaroetan ere ziklo hori argi ikusten dugu. Orain udazkenean gaude, hosto guztiak ere erortzen ari dira, oxidatzen ari dira, eroriko dira, zuhaitza hosto gabe geldituko da, baina ez dago etenik, beti mugimendu bat dago, beti transformazio bat dago. Ez dago ez ikusi, oso kuriosoa da. Nire konturatu naiz, ordu asko pasatzen ditut basoan, eta ez noa ere horrela gauzak eta nolabait mikroskopio batekin bezala edo ikustea baizik eta ez, batzutan idei horiek etortzen zaizkit, baina duela denbora baina konturatu nintzen, nahiz eta justo hosto bat erortzen denean adarretikan, ja, hurrengo segundoan, hor barruan ja, badago mugimenduren bat, non eragingo duela, denbora bat pasatzen denean, hostoa ateratzea. Hau da, ez dagoela geldiunerikan, dena transformazio bat da. Horren esaten, gurekiko ere eramaten baldin badek, gizakiarekiko ere bai, galdera bezala eusten dut, guri ere berdina gertatuko zaigu, edo ez, natura gea. Orduan, gaur egun gainera arte munduan ere gauza latza bat edo gertatzen ari dira, arte garaikidearekin batera, batipat, nolabait erakusketa asko ikusi ditzazkegula, nolabait ez dugula nondik hartu ezin, ez? Presentatzen dizkigute objektu asko, non ez begietatik, ez bakarrikan intelektual atletikan edo sartu daitezkela, eta ez da ere, ez? Orduan, sensazioa pixkat,
nolabait, bai, gozamen horrekin, bueno, gauza ederrak ikusi ditugu, ofizio bat atzetikan ikusten da, egurtailaren eta eskulturaren tradizioa, bueno, dena bat, horrela nolabait, pertsona baten lana ikusten dela, rekorrido baten lana. Ez dela bakarrikan gauza efimero bat eta izugarrizko memoria batek edo nolabait bultzatzen duen obra bat, baizik eta material aldetikan edo bai, fisikoki hor lan bat ere dagoela.